Ordizian, Txindokiren magalean, kokatzen da Jakintza ikastola. 1976 urtean hasi zuen bere ibilbidea irakaskuntzan. 50 ikasle eta 2 irakasleekin garaje zahar batzutan. Gaur, 38 urte igaro ondoren, 650 ikasle eta 55 langile ditu bere baitan. 2 urtetik 18 urte bitarteko heziketa eskaintzen duelarik. Ez die papel soilak, Hau eguneroko lanan erabiltzen dugu, oso baliagarria da, eta oso gustua gaude Jakintza ikastola kalitatearen bidean egindako norabidearekin. Eta ez da marketing soila, baizik eguneroko lanean erabiltzen dugu. Hasieran, izugarrizko burua ustean nituen, baina orain baliagarri egiten zait eguneroko lanerako. Gure kalitate sistemari esker, elkarbizitza plana ikastola osora zabalduta dago. Guretzat, saririk onena kalitatearen kultura barneratzea izan da. Seme-alaben heziketa ardura garrantzitsuegia dela pentsatzen dugu lasaitasunean erortzeko. Beraz, hortxe jarraitu nahi genuke apal-apal gure ikasleen hezkuntza prozesua eta oinarrizko baloreen lanketa sustatuz. Biharko egunean gizartea justuagoa eta hobea izan dadin.